Nik nobedade bat ekarriko dizut. Bai. Zenik, historio bat kontatuko dizut, Miren Agur. Ze, klaro, zuk histori asko kontatu dizkiguzu, eta hitzak erabili dituzu horretarako, baina objektuek ere asko dute, asko kontatzen digute, ezta? Bueno, ba, hause, lekeition jaso nuen kaxa, nik utxik eraman nuen, eta beteta dago. Bai, Zabaldu? Zabaldu. Karre. Enei, ama, bale. Bueno, banan aterako ditugu? Bai. Bai. Zer daukagu hor? Bueno. Txakurrak? Katua. Katuak? Katua. Katu hau, bueno... Katu bat da 3 argazkitan. Bai, naiz inoiz izan animalia zalea. Beti izan diet animaliei guina edo beldurra, baina katu hau ustekabean agertu zen gure bizitzetara. Eta honetaz hitz egiten da zuzen ere liburu berrian ere. Eta, bueno, semeari oparitu zioten, baratzeko etxean egon zen denporaldi batez bizi izaten, baina gero etxera ekarri genuen, eta konpainia behar nuen aldikada batean, izan nuen katu nobio sekretario... Bai, Zer esan. Benetan, oso maitagarria, Colette zeukan izen. Colette ipini nion, Colette frantses idazlea oso katuzalea izan zelako, ez da? Berak katuz inguratuta idazten zuen, eta orduan esan nuen niri honek inspirazioa. Balio didan, ez da? Baina urtebetera, gazte-gaztetxoa zela urtebetera hil zen. Colette Gajoa. Igual pizkat spoiler egiten ari naiz.